esan behar da. Espetxe politika normaldua behar da. Ez salbuespeneko espetxe politika. Sortu zen garaian ere, zentzurik etzuena eta are gutxiago gaur egun. Puerto, Sevilla, Granada, Alcosever, Curtis, Villabona edo Mont de Marsan. Lanamezan eta beste 70 espetxe Espainian, Frantzian eta Portugalen. Haietan, 200 preso baino gehiagok askatasun gabeziaz gain, gizatasun izpirik gabeko espetxe politika jasaten dute. Mendekuak gizatasuna eta legalitatea ordezkatu dituelako. Urruntze politikak presoi eragiten jarraitzen dien egun bakoitza, erantzitako sufrimenduzko egun bat gehiago da. Eta era berean, beraien legedia bete gabeko egun bat gehiago. Bada garaia, horixe, legea betetzea hori besterik ez dugu ozen eta garbi aldarrikatzen. Larriki gaixo daudenak edo adinduak direnak espetxetik berehala ateratzea. Espetxe zaintzako epailei dagokien xedapen orokorrak berehala erabakitzea graduen aldaketa eskaerak bideratzeko. Europar Batasuneko espetxeetan betetako zigorrak aintzakotzat hartzea arautegia aldatuz justizia matematikoaren izenean. Urruntze politikaren akabera eta Eusko Legebiltzarrean estatus politiko berrirako testua idazten ari den honetan, presoek euren etxe bizitzatik gertuen dagoen espetxean, espetxealdia betetzeko eskubidea bertan jasotzea.